Arratsaldeko 4:49 bihar jokatuko da buruz-buruko txapelketa nagusiko final handia. Artola eta Dario eta Artola nor baino nor gehiago Iruñeako Nafarroa Arena pilotalekuan. AC finala geratu den merezimendu osoz iritsi dira biak ala biak. Batetik Dariok txapelketa osoan zehar eduki duen erregulartasunagatik eta bestetik Artolak txapelketa hasierako zailtasunei ondoren buelta nola eman dien ikusita. Gaurko bideo honetan finalen bezperetan egin ohi dugun bezala, atarikoa eta pronostikoa emango ditugu noski, baina baita ere norgehiagokak izan ditzakeen ertz diferenteak aztertuko ditugu. Izan ere, lehen aldiz neurtuko dituzte indarrak buruz-buru Artolak eta Dariok, ez dute sekula elkarren aurka jokatu eta beraz final berria izateaz gain partida berria ere izango da. Gogora ezagun batetik Iñaki Artolak Unai Laso kanporatu zuela finalerdietan, Dariok Iker Larrazabal, biek ala biek aurkari oso gogorrak menderatu zituzten, eta gainera esan behar da Iñaki Artolak bere bigarren finala erreskan jokatuko duela buruz buru. Erraz esaten da, baina hori ez da bat ere gauza erraza, oso gutxik lortu dute bi aldiz jarraian buruz-buruko final bat jokatzea, baina Iñaki Artolak balentria hori lortu du eta hori borobildu egin nahiko luke bihar Iruñeako Nafarroa Arena pilotalekuan. Lehenik eta behin esan dezagun gakoa sakean egongo dela. Aurrekoan Iñaki Artolak min handia egin zion Unai Lasori sakearen bitartez, hasieratik zalantzak sortu zizkion eta bihar ere Artolak sakeari etekina atera beharko dio. Gainera ikusi dugu, bai Lasoren aurka eta baita Zabalaren aurka ere, bi partida horietan nola erabakitasun osoz joan izan den aurrera sakearen ondoren. Horrek esan nahi du airean sartzeko konfiantzaz dela eta aurreko bi norgehiagoketara bezala oso posible da bihar ere naiz eta tentsioa, urduritasuna bestelakoak izan, oso posible da bihar ere erabakitasun horrekin eta gauzak argi edukita bertaratzea kantxara. Horregatik sakeari etekina atera behar dio, ezker horman sartzen espalin badu ere Dariori metroak korrika egin arazi, naiz eta badakigun ezkaraikoak aparteko hankak dituela, sekulako abiaduran ibiltzen da Dario kantxan, izan defentsan eta izan erasoan ere, baina Artolako retekina atera diezaioke, eta bestetik tantoa bukatzerako garaian, esan daiteke Iñaki Artolak Dariok baino erraztasun handiagoa duela tantoak amaitzeko. Azken urteetan gainera ikusi dugu, Artola bestelako jokaldiak egiten, orain arte nahiko joko zuzena egin izan du beti, baina ikusi dugu azken urteetan apur bat jostariago, bere buruan konfiantza gehiago hartu duen honetan, nola hormabikoak, dejadak denetik egiten du, txokoan luze utzitakoak ere baditu batzuk eta gainera hormine egiten du. Beraz, Iñaki Artolaren gakoak horiek izango dira, eta bestetik Dario buruz-buru jokatzeko aparteko armak dauzka. Batetik sakearekin minik eragarria egiten du, sakea azpitik atera eta sekulako ziban joaten da Darioren sakea eta zailak dira erantzuteko. Eta gainera, txapelketa honetan ikusi dugu, eta hau batez ere Jokin Altunaren aurka egin zuen oso ongi Gernikan, efektoarekin hormabikoaren bitartez tantoak nola bukatu izan dituen. Hori funtsezkoa izango da Dariorentzat, hormabikoarekin eta efektoarekin tantoak bukatzea, batez ere partida fisikoki gogorra izan daitekeelako bientzat, eta gainera Nafarroa Arena pilotalekuak horretarako beta ematen duelako. Dariok Nafarroa Arenan jokatuko duen lehenengo norgehiagoka izango da, hori ere aipatu beharra dago, eta esanguratsua da, zalantzari gabe, eta hori funtsezkoa izango da Dariorentzat. Bestalde, Dariok jokoaren ekimena eduki nahiko du, jokoaren ekimena edukitzen badu aukera handiak izango ditu irabazteko. Jotzailea da, urrezko eskuina du, ezkerrarekin
lehen aipatu dugun bezala, ezkerrez tantoa bukatzea kostatzen zaio gehien bat, eta hori da behar bada bere hankazulorik handiena, ez? Horregatik, eman eta eman ez, Artola nekarazi lezake, noski jokaldiak derrigor egin beharko ditu, bestela Iñaki Artolari tantoa sartzea oso zaila da. Eta horregatik Dario, pazientziarekin jokatu behar du, pentsatu behar du beretzako aukerak ere etorriko direla, aurrean zenolako kolpea duen bere doai horien konfiantza eduki, Artolari alik eta gehien pilota ezker horman sartu, eta Darioren armak horiek izan behar dira. Eta, oroar biek alabiek txapelketa aparta egin dute, esan dugun bezala batetik Artola beti gora joan da nabarmen, eta atzo gauza oso esanguratsu bat aipatu zuen gainera ETB kantxa solasean, hor Jon Valentzia gidatuta, Mikel Idoate eta Abel Barriolarekin batera saio berezi bat egin zuten, buruz buruko final honen atarian, Iñaki Artola platoan bertan izan zen, eta hor esan zuen, apur bat lasaitu zuela, ez partida bakarrera jokatu behar izatea, ez? Orain arte Iñaki Artolari askotan egokitu zaio final zortzirenetako kale edo baleko partida hori jokatzea, hor badakigu irabazten duena aurrera doala eta galtzen duena jada agur esaten diola txapelketari, baina oraingo honetan ligaskan sartu zen, joan den urtean finalean sartu zela eta hori nabaritu zuela, hasieran, Larrazabalen aurka etzen ongi hasi, berak ere onartu zuen, ondoren Peñari larri baina irabazi egin zion azkenerako, eta Zabalaren aurka epika egin zuen, eta jada bazirudien, ez erretzuela galtzeko final erdietan, laso favorito baitzen, baina ari ere irabazi egin zion, nola irabazi gainera, eta finalean da ez, beraz, lanketa handi bat egin da, lan handia egin da, iritsi da finalera, baita Dario ere, gainera Dario final zortzirenetatik hasi behar izan zen, baina Dariok esan dezakegu partidaia guztietan erakustaldia eman duela. Pentsa, Lasok irabazi zion, baina beste partida guztiak irabazi egin ditu, eta irabazi bakarrik ez, xeatu egin ditu aurkariak, Jakari Zumaian erraz irabazi zion, naiz eta une batzuetan kilikolo ibili zen, Altunari ere bai, Gernikan, hori izan zen behar bada Dariorentzat mugarria, eta hor pentsatu zuen pilota zaleak eta oroar jendean, aurten igual honek finala harrapatu behardik, alaxe izan da gainera, eta gero Larrazabalen aurka final erdietan, Larrazabal baino gehiago izan zen bere armak oso ongi erabili zituen, oso ongi jakin zuen Larrazabal nola atera jokotik, eta horrelaxe beraz esan dezakegu batetik Iñaki Artola beti gora egin duela, eta Dario erregular aritu dela txapelketan zehar, eta horrek ere eragina izango du noski. Orain esan dezagun ez, favorito bat beti egin ohi dugun bezala, nik Dario ikusten dut favorito. Iruditzen zait buruz buru aparteko doaiak dituela, gainera txapelketa osoan zehar irabazi duela uste dut, favorito izatearen etiketa hori bihar, eta naiz eta oso final parekatua ikusten dudan, apur bat favoritoago ikusten dut Dario, eta beti bustitzen garen ez hemen, horixe esango dut. Hala ere, lehen finala izango du Dariok, ez dakigu nola egongo den bera ere, Artola jada eskarmentu apur bat badu finaletan, bere hirugarrena izango du profesional mailan, gainera buruz buru guztira 3 finaletara iritsi da, naiz eta gogoratuko dugun 2021 urte horretan Jokin Altunaren aurka jokatu behar zuen final hori azkenerako ez zuela jokatzerik izan lesio baten ondorioz, eta Rezustak jokatu zuen bere ordez, beraz, 4 final jada baditu jokatuak Artolak, eta eskarmentu, 3 final barkatu, 4. horretara iritsi zen, 3 final horietan eskarmentua hartu du noski, eta bihar hori islatzen saiatuko da kantxan, eta veteranoa finaletan bera dela demostratzen, ez? Beraz, gogoratu, bihar 4:00 hasiko da emankizuna ETB baten, noski guk partidaren ondoren hemen berehala instantean izango duzu, bihar kirolunea, partida amaitu eta berehala hementxe izango gara finalak eman duenaren eta finalaren analisiarekin. Gogoratu, bihar Artola eta Dario eta Artola, nor baino nor gehiago buruz buruko txapelketa nagusiko finalean
Iruñeko Nafarroa Arena pilotalekuan.